Oraintxe bertan, goizeko 8 diren honetan, jakin izan dugu komiteko delegatuak barruan egon direlako, kalera atera dira eta azaldu digute hasi direla enpresa, zuzendaritza hasi dela eskatzen jendeari prozesu hau abiarazteko, hasi da prozesua martxan jartzen, eta momentu honetan ez da Eusko Jaurlaritzako inongo teknikaririk hemen agertu, ez da osalaneko teknikaririk, ez da inspekzioko teknikaririk atzo adierazi zuten moduan. Iruditzen zaigu hau oso larria dela, atzo guri trasladatu zigutena ez direla betetzen ari, ez guardianek eta ez da Eusko Jaurlaritzak ere ez dagoelako bermatzen atzo esan zutena beteko denik, eta momentu honetan trasladatu da ja prozesu hori hasteko erabakia, eta ez dakigu zer gertatuko den. Guk hemendik eskatzen duguna da Eusko Jaurlaritzak oraintxe bertan neurriak har ditzan hori geldiarazteko eta atzo esandakoa behintzat betetzeko, eta gaur goizean eskatu duguna komitearekin hitz egindako eta adostutako prozesu bat izan behar dela, eta ez langileen gainetik hartzen duten erabaki bat, eta gainera modu honetan, ez? Zuzendaritzak alde bakarrekotasunez eginda.